Euskal Herria, batez ere herrietan, jende askoaren inguruan ibiltzen dela, nik horregatik aipatzen duen, desberdindu behar dena, zein den eizta mota bat, zein den legearen esparruan mugitzen den eiza, zeintzuk dien, tiroa botatzea besterik gabe joaten dienak, sekulako bazakiriak ere egiten dira askotan, batzutan mendira joan eta arrano txikiak edo belatzak edo olako hegaztiak elurran ikusten dituzu, eta gauza horiek ere ekidin behar dira, horregatik nik uste dut hor marko bat ezarri behar dira, lege batzuk, eta batez ere jarraipen bat egin mazaiola izaren ekimenari. Boixo, beraz, astegura ekarri dugun irudietako bat, hori Donostian jaso dugun irudia, baina pixka eta atzera begira egin da orain dela urte bete ere, beste irudi bat jaso genuen, gainera Euskal Telebista zuzenean egon zen bertan kanboko irudia da, eta irudi hura ekarri nahi genuke gogora. Kanboko Arnaga Jauriko irudia, orain dela urte bete, bake konferentzia egin zen bertan, aurrez, egun bat lehenago dakizuen bezala Henridunan zentroan eta Genevan, Suitzan, etak bere amairako manifestua irakurri ondoren. Hori da, orain dela urte bete pasatzena eta asteburu honetan gogoan izan duguna guztiok, baina urte bete honetan gauzak nola aldatu diren, bat ere aldatu ote diren eta bat ere elkar bizitzan, bizikidetzan aurrera egin ote den, hori da gian, mai gainean orain daukagun galderarik nagusina. Eta horri buruz hitz egin nahi dugu, hain zuzen ere, Agus Hernanekin, Foro Sozial Iraunkorreko koordinatzailearekin. Erran jauna, egunon, urte bete hau, beraz, emankorra izan da, bake egin zan? Bueno, nik uste dut hor monetaren bi aldeak ditugun, ez? Askotan bezala gai horretan, ez? Alde batetik, evidentea da, Kanbo eta Genevan, batez ere, baina Kanbon ondoren eszenatoki guztiz berri bat sortu zuela, eta ja ez zegoen eszenatoki politikoan, ez zuen baldintzatzen, ez zuen agiriak egiten, ja desagertu da, egia da, baina guk bai, eta geroztik batez ere bizikidetzaren arloan, batez ere bizikidetzaren arloan, eta batez ere biktimen arloan urratxo importanteak emanak izan dira, baina egia da ere agian bai alderdi politikoak, bai gobernuak, bai gizarte zibila berak, ez dugu aski ongi aprobetxatu ireki izan den eszenatoki berria. Eta baldin badaude, posibila zela beste urratz batzuk handiagoak egitea. Adibidez, presoen inguruan urratz batzuk emanak izan dira, eta hori inkontestablea da, ez gaude Rajoyren garaian, Kanboren ondotik etorri zen Sánchezen gobernua hartzea, eta hori ireki ditu oportunitateko leio bat, interesgarri bat, eta urratz batzuk emanak izan dira, oraindik motelak direla, baina igual azkarrago egin behar zela, eta baita ere memoriaren inguruan, gu deitzen dugun memoria inklusiba, eta batzuk segitzen dute errelatoaren bataiaren eskeman, egia esan, hor ere kontraesanak hor daude, hor aurrerapen oso gutxi lortu ditugu ematea. Eta aldatu, kalean, zer aldatu da? Ari gara esaten, instantzia politikoagoetan edo, goi gorago dauden instantzia batzuetan, gauzak ez direla asko aldatu, pausa makale ematen dira, baina kalean bultzadarik antzeman da? Bueno, nik aurrera pausoak aipatu ditudanean ez dut aipatu instantzia politikoa, eta biktimak, eta biktima artean egon diren azken hilabeteak etxe hontan, baina baita ere Deustuko Unibertsitatean, Miramar Jauregian, atzo bertan, euskarazko komunikabide batean egon dela beste topaketa bat, hori egon dira biktima ezberdinen arteko topaketa oso interesgarriak, eta horiek zer erakutsi dute, eta ze mezu zabaldu diote gizarteari. Posible dela elgar ulertzea, posiblea dela trintxeretan edo lubakietan ibili garenok espazio mankomunak sortzea, eta inkluso, ikusi izan dugun etxe hontan, empatiaren espazio batzuk ere sortzea biktima ezberdinen artean. Hori da aldatu dena. Ez du, gizarte mailan gauza ja 2011-etatik poliki-poliki joan dira aldatzen. Osea, ja poliki-poliki orain garai horretan agurtzen ez diren bizilagun artean, hasi dira elgar agurtzea, hasi dira elgar hitz egitea gai horretaz ere, eta, bueno, zentzu horretan gizartea, guk beti esaten dugu, nik uste dut guztiok eta konturatu gira, gizartea doa alderdi politikoak, baina pixka bat 2 urrats edo 3 urrats aurreratuagoa, ez? Baina kasu honetan, eta guk hori nahi dugu azpimarratu hilabete hauetan, izan dira biktimak, izan dira faroa jarri dutenak, eta izugarrizko mezu potentea pasatu diete jendei, eta guk hori nahi dugu azpimarratu beraz, asko aurreratu dugu, baina agian zenbait esparruetan ez dugu aski ongi aprobetxatu
aukerak, ez? Orain, orain, ikusiko dugu zemotako gobernua osatzen den Madrilen, zemotako gobernua osatzen den Nafarroan, zemotako udalak sortzen diren, ez dugu ahaztu behar, ere, herri mailetan, adibidez Gipuzkoan badira, 22 herri bizikidetza foroak martxan dituztenak, batzuk oso ezagunak dira, beste batzuk lan isilean ari dira, baina lan oso potentere egiten ari dira, gure gonbentzimendua da, herri mailan bai daude aukerak urratsa potenteak ematea ikusten ari garen bezala. Ez da konbentzimentua da ere datu objektibo bat, ez? Arrasate, Andoain, Lasarte, Errenteria, Azpeitia, Bilbon, auzoetan egiten ari diren biktimen arteko topaketak, Gasteizen, badira Iruñan, ere ezaguna da Nafarroan askoz gutxiago egin diren gauza, baina Iruña irudi potentea eman du, eta, zentzu horretan guk uste dugu ere oinarri sendoak bai daude. Momentu honetan oinarri oso sendoak dira, orain irekiko den legislatureetan, esango nuke, ez bakarrik Madrileri begira, baizik eta Euskal Herriari begira, aukera potentea daude urratsa sendoak emateko. Zingu du orain Madrileko gobernuak eta Sánchezek zertan eragin dezakeen honetan eta zertan ez, baina konpontzeko edo egiteko dauden gauzen artean, eta hemen herrietan egiten den lana aipatu duzu, presoen auzia ere aipatu didazu, baina zer dago oraindik egiteko, zer dago oraindik konpontzeko, urtebete pasa arren, pauso handirik eman ez dena. Ze falta da? Bueno, hor helburu nagusia zer da? Bizikidetza berreraikitzea, ez? Bizikidetza sendo bat, bizikidetza demokratiko bat. Ideia guztiak mai gainean jartzea eta ideia guztiaren inguruan hitz egitea, elgar ulertzea eta agian zergaitik ez adostea, ez? Eta hori da helburua. Eta horretarako, ailegatzeko horretarako 3 aspektu daude konpontzeko, ez? Lehena guretzat oso garrantzitsua da, eta da biktima guztien, eta esaten du argi biktima guztien eskubidea, egia, justizia eta reparazioa duten eskubidea. Bigarren elementua da preso, islari eta deportatuen auzia, orain gehien bat hitz egiten dugu presoetaz, baina bada ere 61 bat islari eta deportatuak bilatu behar dugu konponbide integral eta razional bat, eta hirugarrena memoria inklusibaren inguruko oinarria jarri. Besterik ez, badakigu hor bai, eta ikusten dugu denbora guztian, ze impactua duen errelatoaren borroka, esan dezakegun. Guk nahiago dugu beste moduan deitzea, baina batzuk eskema horretan daude, eta argi ikusi dugu, orain bukatu diren hauteskundeetan, ze importantzia izan duen errelatoaren borroka, ze impactu izan duen, igual ezain beste Euskal Herriko alderdien artean sortutakoa, bizik eta Espainiako zenbait kandidatuen artean, impactu osoa izan du Estatu Espainoleko eztabaidan. Eta 3 puntu galetzen hasita eta errelatoaren borroka horretatik edo memoria inklusibotik hasita. Errato bakarra zuk uste duzu posible dela? Momentu honetan ez, evidente. Gertaliteke? Errato bakar bat izatea? Hor, lehenengo gauza da, oinarriak jartzea, elgar hitz egiteko horri buruz, elgar ulertzeko eta ikusiko dugu gero zer aterako den. Hor, aukera ezberdina daude. Joaten baldin bazara Irlandako adibidera, Irlandan adostu dute errelato bat ez adostea, baina ideia guztiei begira errespetu jartzea. Hor badira, jende asko planteatzen duela mikrorrelatuak izango dela ondorioa, ez? Kasu guztietan, fase honetan lortu behar dugu errelato poliedriko bat. Gertatu diren gauza guztiak mai batean jartzea, errespetatzea guztien sentimentuak eta bakoitza nola bizitan duen, nik ez dut uste badira hemen bi errelato, hemen nik uste dut badira errelato anitz asko daude. Eta zentzu horretan, horiek dira oinarriak, elgar topatzea. Ikusi dugu, oso zaila da alderdi politikoen artean, eta errespetagarria da, eztabaida politikoa da, baina, gizartetik ikusten duzunean herriko bizikidetza foroak sortzen diren liburuak eta sortzen diren azterketak errelato poliedriko baten lehenengo urratsa da. Boi bai agertzen dira elementu guztiak, eta adibidez foro sozialak, laugarren foro sozialean atera genuen sufrimientoaren kartografia, hor egun eta 25 iten ezberdinak identifikatu ditugu, eta egun berean, pertsona batzuk etorri ziren, hau falta da. Ni hau bizi izan dut, hau falta da ere, ez? Hori da lehenengo urratsa, eta hori da jartzea baldintzak uste dugu edo... Horrek zoru komun bat edo izango du, ez da, giza eskubideen urraketan, non dago zoru komun hori, errelato poliedrikoa izanagatik, mikrorrelatoak egonagatik, non baiten denak ados egongo dira, abia puntua berdina izango da, ez? Baina guk abia puntu hori hemen ere badaukagu dagoeneko, ala oraindik urruti gaude. Urruti gaude, nik hori onartu behar dugu,
ezaguna da foro sozialea beti adostasun elementuak aurrean jartzea desadostasun baino, ez? Baina arlo horretan hartzen baldin badugu. Gaur ere bi fase jarri dezakegun, bata da etorkizunari begira, alderdi politiko guztiak, instituzio guztiak, ados daude hemen eraiki behar den etorkizun bat giza eskubideen kulturan oinarrituta, bakearen kulturan oinarrituta, eta horri buruz ez dago eztabaidarik, hori denok guztiak ados daude, baina, claro, evidentemente iraganari begira dago desadostasuna, eta horren inguruan badira irakurketa asko, badira konfliktoaren kontzeptu oinarritzen dituztenak, konfliktoa ez estatzen dituzten horretan, bueno, hor garaile irabazleen vencedores y vencidos kontzeptaren inguruan iragitzen dituztenak, hor badira, horregatik esaten dut, hemen ez daude bi errelatu, daude errelatu asko, eta ziurenik gu adinez berdinetakoa gera, baina bizi izan dugun zenbait gertakizun momentu berea, eta badugu gure errelatu propioa, bakoitzak kontatzen du nola bizi izan duen errealitatea, eta ere kontutan hartu behar dela, ez? Orduan, egia da gaur egun ez daude baldintzak, baina jartzen baldin badugu begirada atxera, eta jartzen baldin badugu begirada duela 3 urte zer erronka genituen, eta ni galetzen baldin badidazu duela 3 urte foro sozial iraunkorra sortu genuenean, pentsatzen baldin banuen oraingo egoeran egongo ginatekela, zangin zute ezetz. Eta lortu dugu armagabetxe zibil ordenatu eta oso bat, lortu dugu etaren desagerpena osoa, transparente eta zertifikatua, eta hori jendeari izugarrizko lasaitasuna ematen zaio, jendeari alderdi politiko instituzioi, nola ginen duela 3 urte nola gaude gaur egun, eta bueno, ni ez naiz persona bat da foro soziala, resignazioan hitza ez dugu kontzeptua gure hiztegian. Bueno, ikusiko dugu ze baldintza dauden. Lortzen baldin badugu, gaur egun bezala, biktimen artean egiten duten lana eta egingo duten lana ondengo hilabetetan transmititzeko hori gizartari, alderdi politikoe, presoen inguruan, konbentzitua gaude, irekiko den legislaturan, gai hori jarriko den erraien normaletan, seguramente hirugarren gaia asko errezago erresolbitza izango da. Beste bi gaia, biktimak eta presoak, ieslari eta deportatuak zuk esan duzu bezala. Biktima guztientzat aitortza eskatzen duzu, baina nork ez du aitortzen ze biktima? Ala guztiek elkar ez dute aitortzen? No, batez ere, orain ikusi dugu, berriro egongo dira errekurtsoak bai Nafarroko parlamentuan, bai Eskola Legebiltzarrean onartutako legei, eta errekurtso horiek Nafarroko alderdi politiko bat eta Legebiltzarreko alderdi politiko bat jarriko dute. Orduan, hor evidentea da, aitortzaren parte, nik uste esango aitortza ez dagona, zeren egia da guztiak, hori da horrea pauso importante bat egon dela. Hori polizia biktimei buruz ari zara? Bai, hori, abusos bai, hori, biktimen eta Nafarroko legeari buruz, biak kasi momentu berean. Ez duk esango alderdi horrek ez estatzen duena biktimen eskubideak, baina ez dute biktima guztien eskubideak berdin planteatzen. Guk esaten dugu, hemen marra gorri bat adostu behar dugu, eta da, esango nuke erderaz barkatu, a iguales vulneraciones de derechos, iguales derechos, ez? Orduan, marra gorri horren inguruan nahi dugu adostasun bat eraiki, oso razonablea dela, kontutan hartuz, biktimak bakoitzak persona propioa bada, eskubien urraketa ez dira berdinak, bat egiten baldin badu, edo gal egiten baldin badu, edo torturatua izatea, evidente hori, baina hori bai gertatzen ari da, orduan, nola lortuko genuke biktima guztiak eskubide berdinak izatea edo parekoak izatea bakoitza bere legearekin? Momentu honetan pixkat komplikatua da, baina bai gaurko Nafar gobernuan, bai Eusko Jaurlaritzak lanean ari dira zentzu horretan urratsak ematen, eta hori oso baikorra da. Eta preso islari eta deportatuen auzian, esan duzu, orain etorriko den gobernu honek, eta pentsa egun sozialistak izango direla agintean Espainiarre estatuen eta Espainiako gobernuan, pausok emango dituztela bide horretan. Eta orain arte, Grande Marlaskaren eskutik behintzat esan zuen, pausok emango zirela, ez dira nahikoak izan? Bueno, evidentemente ez dira nahikoak izan, baina hori ez du esan nahi Rajoy garaiaren egoera berdinak gaudela, hori urrundik nire pentsamendutik. Bai, ikusi izan ditugun, gaur egun, badira, 35, 41 preso, ja, 2. graduan, Rajoy zegoenean, uste dut 2 ziren, gaur egun,
26, 28 hurbilketak egon dira, ez da gure gustoko eskema, deitzen dena hirugerriko bata Madrileraino guztiak, edo Madrid inguruan guztiak, Euskal Herritik 50 kilometroetan bigarren graduan direnak, eta hirugarren graduan noinbait bat ailegatuko denean, izango da Zabaia edo Iruñako kartzeleta. Ez da gure gustoko eskema, guk nahiako genuke guztiak Zabaian bigarren graduan, eta ja ez dezagun zentzu horretan urratsak ematen, legea dioen bezala, legea arruntaren barruan, baina urratsak emana izan dira. Gaur egun, lehenengo gradu gogorran izan dut isolamenduan, oraindik badira presoak, baina ia ez deia gehiengoa, aldaketa batzuk emanak izan dira. Zer da problema? Hiru hurbilketa hilabetero, pues baditugu 3 urte gure aurrean besterik ez hori egiteko. Eta bigarren eta eztabaida nagusia izango da, bigarren eta hirugarren graduaren evoluzioaren elementuak. Eta hori badakigu, oraindik ez gaude perspektiba horretan. Hor protesta kexa bat egon zen gradu aldaketak ez zirelari gertatzen, eta ez estatuak izaten ari zirela, jarrera hori aldatu da. Audientzia Nazionalean. Hori jarrera hori aldatu da? Bueno, Audientzia Nazionalean azkena asteak aplikatu ditu erdiko bide bat. Aplikatzen du 1.2 legea, eta hori da, lehenengo gradutik bigarren graduaren prozesuan ematen dena, eta hilabete gutxi barru 102 graduetan zirenak, bigarren gradura pasatxoko aukera izan guten. Baina hori, kasu honetan, kasu gehienetan eseskoaren kontzeptuan gaude, baina egia da, hori gertatu da ere De Castro epailarekin azken asteetan, eta baloratzen dugu modu baikorra. Hau izanik testu ingurua. Orain Foro Sozialari zelan gelditzen zaio egiteko? Aipatu ditugunak. Nola jarri oinarriak herri hontan bizikidetza demokratiko bat eraikitzeko. Eta horretarako lortu behar dugu gelditzen diren hiru elementu askatzea edo hiru elementuen inguruan urratsak ematea. Biktimak, preso, islari eta deportatuen agendan sartu, zen momentu honetan ez da agendan, eta hirugarrena baldintzat jarri urratsak emateko memoria inklusibo bati begira. Eta hori nola egingo da? Ekitaldi handi baten bidez egiten da, herriz-herriko lanketak, dinamikak, hori nola sustatzen du Foro Soziali daunkorrak? Guk biktiman arloan ikusi izan ditugun azken hilabeteak. Aipatu izan ditudan batez ere topaketak, baina baita ere ikusi ditugun etxerateko manifestua, ikusi dugu duela gutxi etako 51 biktimak iritzi artikulu bat pasatu dute, izugarrizko garrantzitsua izan dela, hor aitortzen beste biktimen eskubide berdinak dituztenak, laizter ikusiko duzue zenbait lekuetan berriro, orain kanpaina beti da momentu bat parentesis bat egiteko, baina bueltatuko gera zenbait lekuetara, hemendik urte bukaera, 3 edo 4 topaketa aurrikusia ditugu biktimen artean leku ezberdinetan. Segituko dugu baldintza horiek sortzen bitartean Eusko Legebiltzar eta Nafar Gobernuak Eusko Jaurlaritzak eta Nafar Gobernuak aplikatu behar dituzte legeak, eta orduan jarri behar dute martxan prozesu bat, ere kasu honetan, estatuko biktimak edo poliziaren biktimak hitza ezberdinak dira, baina balore handia dute, segundola karakterizatzen duzun. Eskubide izango dute bere errekonozimendu eskatzea, eta espero dugu erreparazio bidean beste urratsak ere ematea, presoen inguruan askartuz, orain, esan dezakegu, Sánchez sartu ondoren ekainean sartu zenean, argudio importante bat zen, aurreikusten zen legislatura motz bat, ez? Orain aurreikustu ditugun 4 urtetako legislatura, baldintzak guztiak betea daude Sánchez askartzeko preso islari eta deportatuen inguruko askartzeko mugimenduak gai horren inguruan, baldintza guztiak beteta daude, hemen dago gehiengo sozial, instituzional eta politiko bat, daude badakigu presoak zer egin behar duten lehenengo gradutik bigarren gradura pasatzeko, poliki bigarren eta hirugarren graduaren gaia mai gainean dago eta argituko da, poliki ikusiko dugu zentzutan argitzen den. Eta memoriaren inguruan guk bagoaz antolatzea zenbait topaketak gizarte arloan, jende ezagurantzuen arloan, biltzea, gogoetatzea, gai horren inguruan, zer diren desadostasunak, zer diren adostasunak,
gakoak identifikatuz, bueno, pues seguramente gizarteak lagunduko dio alderdiei arlo horretan ere, bueno, pues baldintza jartzeko egun batean igual alderdi politikoen artean adostuko dutela. Etxeraten adierazten aipatu duzu hori familia artekoek induten adierazten bada, empatia adiraziz, eta gertutasuna adiraziz, agian hain gertu egon ez diren garaiak ere kontuan izan da, hainbat biktimakiko. Zuk uste duzu, etako presoek eurek ere, antzeko keinu bat egin beharko luketela? Bueno, lege argi esaten du. Onartu behar dute egindako mina. Eta bigarren eta hirugarren graduaren perspektiban egingo dena eta urratsak emango direnak hori egin behar da. Hori legeak esaten du, EPPK-ko presoak, badira beste preso batzuk, beste perspektiban daude eta beste eskemetan daude, respetu guztiarekin. Baina EPPK-ko presoak gehiengoa esan dute bide hori egingo dutela, eta gu konfiantza dugu momentu batean behar denean eta etorriko denean, eta hori urratsak emateko momentuan, emango direla bai. Zuk esan duzu bestalde Sánchezek baldintza guztiak edo mahai gainean dituela, pausoak eman ikusi behar dugu gobernua nor eta norekin, hori aspektu importante bada. Demagun, Sánchez dagoela gobernuan eta bakarri dagoela gobernuan. Nahiko indar izango luke bakarrik egonderen, nahikoa babes izango luke Unidas Podemosetik, alderdi abertzalen eskutik, nahi dituen edo foro soziala nahiko lituzken politika horiek garatzeko? Bai, estatu dezakegun, bai Unidas Podemos, bai RC, bai Junts per Catalunya, bai PNV, bai EH Bildu, bat egingo dutela Sánchezek benetan planteatzen baldin badu politika iraunkor bat, integral bat, perspektiba batekin eta erritmo logikoetan, esan dezakegun. Gu badakigu gauzaiek ez dira aldatzen egun batetik bestera eta denbora behar da. Ez dugu planteatzen hemen dia de bat izan behar dela horretan konbotzeko ez. Eta horrein egingo diren elkarrizketa hauetan, Sánchez egingo ditu elkarrizketa hauetan, gai hau mai gainean egongo dela iruditzen zaizu? Bueno, nik uste dut Euskal Agendan ditutakoan eta Euskal Agendan definitzen dituzten alderdi politikoak, mengoak, gai hori dute, sartuta. Eta jakin badakigu gai hori egongo dela. Konsienteak gira, ez da, bueno, aitortu behar dut, eta gure harriduraz, Sánchez sortu zenean, eta bere lehentasunen hirugarrena jarri zuenean, harritu ginen, eta ikusiko dugu orain ze importantzia izango duen. Osa, guk ez duen espero Sánchez hartu zuen gobernuan hirugarren aspektuan, denok buruan izango ditugun beste espainoleko kate publikoan izan zuen elkarrizketan, eta hirugarren puntua jarri zuen berak bere lehentasunetan. Eta, bueno, gauza batzuk egin izan dira, ez dute azetu gaur egun zenideak bizitzen duten egoera, azte buru hontan ez dakiz egunkaz zenide berriro hartu dute kotxea 2000 kilometro egiteko, zenbait semi-alaba bere azte burua kondizionatu duten, errealitate hori oraindik ez dago konponduta, baina, bueno, esan dezakegun argia ikusten dugun tunel baten bukaeran, ez? Eta bilera gertatuko den testuinguru honetan, gobernu osatzeko, gobernu egonkor bat osatzeko, Sánchez investitzeko, bilera gertatuko diren testuinguru honetan, foro sozialak hor badu nolabaiteko parte hartzerik, interlokuziorik badu batematekin? Gure interlokuzioa dago, Eusko Jaurlaritzan, Nafar gobernuarekin, momentu honetan orain segitzen dugu Euskadiko alderdi politikoekin, Nafarroan parentesis batean gaude interlokuzio horretan. Interlokuzio horretan ikusi izan da, zenbait akordioak egon dira parlamentuetan, batzar orokorretan, Euskal Herriko 75 udaletxeetan adostasuna egon dira alderdi guzti horien inguruan. Bueno, hori ikusi izan da zer izan den emaitza, adostasun politiko zabal eta sando bat lortu dugula 3 elementuen inguruan. Bata hurbilketa, bigarrena grado preso gaixoak eta hirugarrena grado evoluzioaren inguruan. Horren inguruan dago ja kanpamento base oso potentea eta ez da txikia. Ez da txikia, ikusten baldin bago nola eginen duela 11 hilabete, izan dezakegun, ez da txikia. Foro sozialak ditu autoharremanak, ikusi izan dugu zenbait sektoreak publiko hartu dutela posizioa gai horren inguruan, saiatu dugu gauza horiek egitea, hori gure funtzioa gehiago eta gehiago da facilitazioa. Baina, evidentemente, Sánchezekin ez ditugu harremanik eta no nos toca, bai. No se nos espera, izan dezakegun. Hauteskunde giroko edo garaiko giroak batere lagunduko du, oso giro gaiztotu egon delako euskal gaien inguruan, eta asko hitz egin delako, eta elkarri trastea botatzeko erabilelako euskal gaia ere.
horri buelta eman beharko zaio, horrek lagunduko du bat ere mendik horre ere elkarrizketak serenotasun batean edo ala heltzeko? Bueno, guk oso kezkatu atera gera kongresuko hauteskundeen inguruan, oso kezkatuak, erdela esan dugu, hemos estado horrorizados kanpainaren tonoarekin, errenteria altsasuaren estigmatizazioarekin, sare sozialetan ultraizkuindar sektoretatik etako biktima jasan dituzten kritika gogorrak, Euskal Herriko zenbait ordezkari politikoak, alderdiz benetakoak, posizio bat hartu dutenean, bizikidetzaren aldekoa kriston kritika jaso dituzte sare sozialetan, etaren existitzen ez den erakunde baten inguruan nola sartu den eztabaida, konbentzitua gaude Euskal Herri mailan eta komunitate autonomoan, erkidegoan eta Nafarroan eztabaida ez da berdina izango dezakegu. Ikusi behar dugu Nafarroan egut ditzen dugun sektore negazionista, sektore existetzen duen gauza haiek orain arte lan egin ez nahi duen sektorean oso potentea da, gehiengo politikoa dute hor da hori, ikusi behar dugu Nafarroan, hori segituko doarretarekin, baina hemen ez dugu uste urrundik ere tono berdinean izango dela kanpaina. Erran jauna, solaskidere hitza ematen diogu hemen eta horre alaxe egingo dugu, Iker Bizkarbuena gaseko da galdezka. Bai, egunon. Bizikidetza eskuratzeko edo betzeko hortzimuga edo helburu horretan, hemendik 4 hilabetera odei beltz bat dago, hain zuzen ere, Auzitegi Nazionalean 40 piku lagun epaituko dituztelako presoen aldeko lana egiteagatik, beste herrirako kideak, abokatuak, kazetariak, eta abar. Ez dakit, oraindik ere, horako makroepaiketak eta epaiketak gertatzeak ze kalte egiten dion, edo ze valorazio egiten dio zuen foro sozialetik halako gertaerei, eta halakoak ikusita, ze itxaropen daukazuen gobernu espainoletik, halakoak desager daitezen eta pausoak eman daitezen. Eukarez banago, azken makrojuizioa dela, eukarez banago. Makrojuizio Euskal Herrian ezagutu dugun kontzeptu horretan, 40 pertsonetakoak. Egia esan, moviola baten antzekoa da, ez? Moltatzea pizka bat atxera, juzgatzea pertsona batzuei giza eskubidean arloan ibili direna, presoen defentsan, baina giza eskubidean arloan ibili direla, eta gaur egun presoak autu bat egin dute argia legalitatearen barruan egiteko bere bidea, ez? Garai horretan ez ziren, garai horretan ja egina zegoen Durangoko agerraldia, pizka bat baina oraindik ez pausuak orain ematen ari diren bezala, EPPK kide gehiengoa daudeia prozesu horretan, ez? Hori esan da, moviola baten antzekoa da, hori esan da, ikusiko dugu nola garatzen den epaiketa, ia aukera dauden beste epaike makrojuizioetan bezala epaiketa hasi baino lehen akordio batetara ailegatzea eta akordioa fiskaliarekin eta epailea baietz ematea, horrela dio legea. Ikusi behar dugu, hori guztia nola gauzatzen den, baina kasu guztietan zigor eskaerak eskandalagarriak dira, oso altuak dira, eta berri esaten du, niretzat da moviola bat, amesgaizto bat, zentsu batean, esan duzu, jolin, oraindik gaude horrelako eztabaidetan, oraindik gaude horrelako makrojuizioetan, oraindik gaude horrelako zigor eskaerarekin, pues oso txarra izango zen, segun nola gauzatzen den. Baina, gu beti gai horiekin oso prudenteak gira ere, ikusi behar dugu gu, beti akordearen alde egiten dugu lan. Kasu honetan esparru askoz gutxiago dugu, Audientzia Nazionalean esparruan, aitortu behar dugu, baina, jakin badakigu, lortu behar dela, beste makrojuizioetan bezala, hasi baino lehen, ia posible baina da akordio bat egitea, ez. Eta zentzu horretan, udazkenean izango den giro politikoa lagundu du asko. Imaginatu dezakegun, Sánchezek bai auto bat egiten du presoen aferan gauzak azkartzeko, konpontzeko, eta bar, hori seguro, uste dut lagundu behar duela kasuntan konponbide arrazional bat, ez. Zentzuzko konponbide bati begira, ez. Joko. Ez dakit konforme ez dagoen nire sensazioarekin. Niri gaia asko interesatuta
iruditzen zait, gai honi buruz jakiteko eta bizitzeko, eta biktimak eta biktimarioak eta erreparazioa eta bizikidetzari buruz jakiteko bilatu egin behar duela norberak. Nolabait ere, jarri behar duzu bilatzen, ez da datorkizun gauza bat. Esango luke, ez dagolako edabidetan nagusiki ez delako azaltzen. Ez dakit konforme zauden horrekin, bai ala ez, eta zer egin beharko litzateken hori, ez dakit, nolabait ere, telebista ikusten da bazkaltzen ari den norbaiti, agerrarazteko dagoen gai bat, ez? Eta gero beste galdera bat ere nahiko nizuke alegiazuk, esan duzu empatia eta egia da sortu dela biktima eta biktimarioen artean, esate baterako elkarratartzeak egin direnean. Hori, Foro Sozialak nola uste du eda daitekela gizartera, ez dakit, zer eginez, nola bideratuz, ez dakit, galdera zaila dela, baina. Matiza importante bat, nik ez dut esan empatia biktimak eta biktimarioen artean, nik esan dut empatia biktimak eta biktimen artean. Biktimen artean, baita. Ojo, oraindik ez daude ariketak biktimak eta biktimen artean, ez dut esango ez dela egingo, baina momentu honetan ez gaude hor. Nik kointziditzen dut asko zuk planteatzen duzunarekin, ez? Baina hor badira ere monetaren bi aldea, ez? Alde batetik, espektatiba positiboak sortzen direnean, komunikabideen esker, izugarrizko arreta sortzen da, ere? Ikusi izan dugu Sánchezen gobernuaren aldaketa, orain presoak demagune dinamiko horrekin zenbat jende bat egin du, jende orain arte posizioa hartu ez dutenak, gai horren inguruan, ez necesariamente manifestazio baten inguruan, baizik eta gaiaren inguruan, hori da importantea, ez? Hori da elementu bat, eta evidentemente rankinean, gizartearen rankinen interesan, pues ez dakize posizioan da, hori indiskutiblea da. Zer egin behar den? Egiten ari garena. Eta seguramente gu ez dugu formula magikorik, gauza asko egin behar dira, baina gaur egun komunikabideekin dugun hartu emanak, atzo Euskarazko egunkari batean egin dena, aurretik egina izan da Notiziaz taldean, aurretik egina izan da Etxe hontan, aurretik egina izan da Deustoko Unibertsitatean, leku ezberdinetan, espazio ezberdinetan, ari gira, zeren gu ari gira, pizkat espazio horiek elikatzen esan dugu proposamenak egiten, eta jendea elkartzea, elgar ezagutzea, elgar entzutea, eta momentu batzuetan ikusi izan dugun bezala telebistan empatia espazioak sortzen jenden artean. Nik ez dakit formula magikorik dagoen, ez da, herri mailan gauza asko egiten ari dira, gehienetan lan isila, eta hortik etorreko da. Egia da herri hontan, eta gaur egungo gizartean, komunikabidea duten importantzia ematen du, komunikabideetan agertzen ez dena, ez da existitzen, baina gauza asko egiten ari dira momentu honetan, herri mailan, beste espazioetan, eta gero etortzen dira gauza batzuk, etxerateko manifesto bezala, ez dator zerutik, dator lan luze baten ondoren, 41 etako biktimen 41 pertsonen iritzi artikulua, elkar ezagutzeko eta elkar entzuteko espazioak sortu direlako ere gauza horiek etortzen dira, ez poliki. Erremate, Ainhoa. Nik apur bat Juanjok aipatu duena, baina beste ikuspuntu batetik eta da, ni ikasle eta jende gaztearekin aritzen naiz. Eta harrigarria bada ere, bertoko ikasleak dira, bertoko jendea, berton nolabait ere, hazi egin diren pertsonak. Eta baita ere, distantzia askorekin ikusten dute duela urte batzuk, bizi ginen errealitate hori. Eta horiekin batera baita, kontuan hartu behar dugu, Euskal Herrira bizitzera etorri diren, bestein bat, herrialde ezberdinetako pertsonak eta horientzat ere, erabat arrotza den zerbait da. Gazte hauek, sare sozialak eta beste ohiko komunikabideetatik aparte beste batzuk erabiltzen dituzte, eta inmigrante kolektiboen kasuan, nik ez dakit oso ondo ze komunikabide mota erabiliko dituzten. Nire galdera da, etorkizunari begira, gaztei begira, eren egun ere martxan jarri izan da, ez dakit ze uste duzu horrek sortu duen polemika azken batean, ez? Nolabait ere errelatoaren auzian, baina gazte hauei begira eta gurekin bat bizi diren beste kolektiboei begira nola gerturatuko zarete edo nola, ze azken batean baita ere etorkizunean
nola elkar bizitza bat eraikina baldin badugu, sektore horiek ere ezinbestekoak dira, eta oso urrun daude, ematen du iraganeko kontu bat dela. Orduan ez dakiz... Oso kezkatua gaude esparro horrekin, eta aitortu behar dut, ez dakigu oso ondo nola egin. Iker Usonek Deustuko Unibertsitatearen izenean duela urte terdi bat egin zuen ikerketa bat, oso nabaria zen egoera. Gazteak ez egiten nor zen Miguel Ángel Blanco edo nor zen Larrazeta Zabala. Ez egiten. Zergatik gertatu da hori? Bueno, nik uste dut ere, badira aspektu ezberdinak. Denbora eta denboraren poderioz, denbora da aspektu bat, bigarren aspektua da, igual, gurasoak gure belaunaldikoak egin dugun babestu gure seme-alabak, momentu batean beldurrez, nik uste dut hori gertatu da esparru zabal batean, beldurra, eta babestu, eta, jarri beste, saiatzea jartzea beste espazio, ozio beste aizaldiaren beste espazio batzuetan, edo interes beste espazio batzuetan, eta, hori ere da elementu bat, igual, ez dakit autokritikan behar dugunik, baina hori da, nik uste beste began elementua realitatea, eta erogarrena da, hori nola konpondu behar den, politika publikoaren bitartez, hezkuntzaren bitartez. Gurasoak badugu rol bat, baina bigarrena da hezkuntza. Zer gertatzen den, gaur egun gure historia transmititzeko modu adostua batean, ez daude baldintzarik. Eta hori erantzuten dut zure galderari, eren egunek zer jarri duen. Bultzatzaileak bakarrik gelditu dira eta jaso duten kritikak alde guztietatik. Baldintzak ez dire, oraindik ez evidentea da, baldintzak ez direlako arlo horretan, eta hor bagoaz hirugarren patari, memoria inklusiba, igual asko da esatea, baina igual adosten baldin badugu eskuz komunitatearekin nola transmititu behar den gai hori, nola antolatu behar den gai hori, nik irakasleekin, badibidez gure foro sozial barruan, badira sindikatuak estailaz adibidez, edo ELA gehiengoa, edo LAB gehiengoa sektore batzuetan, komisiones eta bar, esaten digute, ez dakigu oso ondo nola tratatu gaia. Ez dakigu, zeren, egiten duzun gauza batzuk, guraso batzuk egurra ematen duten. Egiten dituzun beste gauza batzuk, oso zaila da, orduan, nola adostu hezkuntza sektorearekin, eta ongi izaten dut, eta ongi kontrolatzen ditut nire hitzak, hezkuntza sektorearekin nola adostu, nola egin behar den lan hori, asignatura pendiente bat dugu edo dute, edo gizarte bezala dugu, eta hori egin behar dela. Eta hor, denbora gure kontra doala. Hori bai argi da.